Txapelduna, Amets Arzaiuz Antia. Txapela Amets Arzaiuzentzat. Endaiarrak laugarren aldikotz Silaba iparraldeko bertsulari txapelketaren finala irabazidu larun batean Donibane Loitzunen. Bertsularitzan maisu bat dela erakutsiz berriz ere. Txapela jantzidu duela guti zenduden bere ama gogoan ukanez eta muga zeharkatu zildiren etorkinak omenduz. Bidasoak ez dezala, beste malkorik isuri, primaderan hiru lore, baietza zibururi. Primaderan hiru lore, baietza zibururi. Txapel bagoitza desberdina da eta bizitzaren fase desberdin batean harrapatzen zaitu. Eta unek harrapatzen hau bizitzaren gora beren beste esperientzia batekin. Eta egia erran hartzen dut hortik eta emozio eta poz handi ematen dit eta nahi dut inguruarekin poz hori banatu. 1200 bertsozalen aintzinean, sei parte hartzaileek saio edera eskaini dute, bigarren sailkatu den Miren Artetxek bereziki. Urtez urte maila hobetuz doala erakutsiz. Gure lanaren emaitza da, hemen bukatzen dena finalarekin, baina hau da hasi bat bakarrik gero bertso eskoletan egoiteko, bertsoa plazetara eramaiteko. Iparraldeko bost bertsolari oberenek helduden urtean iraganen den Euskal Herriko txapelketa nagusian parte hartuko dute. Baina gure maska euskara da, baina gure maska euskara da.